sei herritarroie dira tolosarrak eta gainera dira dendaria dira dena. Euskaltegira etorri ziren, informazioa jaso zuten, eta eskaini zitzaien ikastaro berezia, pixka bat beraien lan ordutegia kontuan hartuta. Helburua dela eta, dendaria dira, orduan pixka bat beraien munduarekin eta lanarekin lotuta dagoen hiztegia eta espresioak eta nozioak ikasten zaizkie. Adibidez, bezero batekin, ze elkarrizketa mota eduki dezaketen, nola erantzun dezaketen, beraiek bezeroa direnean nola eskatu dezaketen zerbait, hortik baita ere, prezioak ere bai, ikasi gara dituzte, beraz zenbakiak ere bai. Pizkat, beraien munduan euskeraz minimoki moldatzeko nozioak eta ematen dira. Hobeto ikusteko hau dena, hemen daukazue taldetxo hori. Orain ari zarete euskara ikasten ez? Pixka bat jakin nahi dugu, zergatik apuntatu zineten. Erantzuna libre, zergatik, ze arrazoio, ze... Ikasteko, eta gero dendan praktika jarri. Ikasteko eta praktika jartzeko, balio izan du ikastaroak, aprobetxua atera duzuen. Eta non notatu duzue hori aprobetxua? Kalean entzun asko hobeto ulertzen du. Entzuten duzu eta hobeto ulertzen duzu. Ikasteko. Ez dakit, irakurtzeko, telebista ikusteko, irrat entzuteko, notatzen duzu? Zer praktikatu duzu? Zenbakiak asko. Zenbakiak asko, bidez? Zer gehiago? Ordua. Ordua. Gero, beldurra pixkat kendu. Ikasi duzuena, horrek balio duzuen lanean, erabili praktikatu duzuen. Pixka bai. Eta orain ni baten manaiz, persona bat baten bada zuen dendara, egunon, erantzuna nola egingo duzuen. Respuesta nola egingo duzuen. Egunon, baita zure, buenos días, baita zure, zer nahi zu. Eta torren urtean aukera, opzio hori badago, apuntatuko zarete? Orain, intentzioa, bero iraila horretik. Gomendatzen duzue euskerazko klaseetara etortzea astean bi egunetan, adibidez. Zara gomendagarria da, aprobetxablea da. Zuek ustez, ondo dago, ritmo egokia da, apropiada da ritmoa, urtetegia da. Zalantzari gabe.